horrekin konformatuko gara. Arratsaldean. Baita zure ere. Hitzeman zenuen zuk hirukoa plazaratuko zenuela, eta hitzeko gizona izan, bigarren partea behintzat bete duzu? Bai, ez dut hitzaian. Momentu batean pentsatzen nuen metoda, ez da bertzarra medurik ez nuela izanen, ez? Baina, hori hasierako zera. Lehenbizteko liburua atera nuenean, alako batean galdetu nion liburuari, baina zaratako izan nahi zen, hain abondia. Eta, baina ez, orain gainera, bigarrena kantoratuta edo plazaratuta, ez dakit, hirugarrenari ekiteko goz, izan ere gorotan ja hasian naiz. Zu jakingo duzu non hasiko den eta non amaituko den hirugarrena. Bai, ederki dakite. Banekin hasieratik, baina, ez dakit, momentu batean, pentsatu izan dut, urte hauetan, ia merezi ote zuen, hainbertza denbora ematea alako ematean, ez? Batez ere momentu honetan baditu delako bertzelan batzuk, nolabait ere txanda eske. Ikusten berezian dela. Bigarrena bentsatzen dukagu, lehen da bizikoan, entzuleak bikinatuko katzeko, Joanes Mailuren arbola genealogiko guztia erakutsi zen egun, eta haren lehen da biziko 14 urtetan gertatu zitzaion guztia. Orain zatoz, izan bai nintzen, nola irakurtzen duzu izenburua? Izan bai nintzen Nafarroko errega. Elkarren, izan bai nintzen Nafarroko errege, Erresuma eta Fedea 2, oraintxe arratsaldekoan. Bukatu genuen aurreko novela, Joanes Mailu 14 urteko, Enrique Borboikoa Joan Albretekoaren semearekin nahasten zuten unean. Nahastu bikiek adineko antza dutelako, eta horretarako arrazoiak badituztelako gainera, kontuan izanik, Joanes Mailuk Borboitarren eta Albreterren odola duela bere zainetan. Eta hasiko da bigarren atala, Joanes Mailu, Enrique Borboikoaren lagun, Paueko gazteluan. 1571 urtean gaude, eta han ezagutuko du Joanesek Joana Albretekoa, 53 urteko orduan. Joanesek 15 ditu, Enriquek 17, eta bai, antz izugarri izaten jarraitzen dute jakina. Joana erreginak haren senar izandakoaren seme dela ziurtzat jotzeraino. Elkarren arteko antzori novelaren ardatz nagusi izango da kasu honetan. Enrique errege bilakatuko baita horri batzuk aurrerago, Nafarroako errege alegia, eta harekin joango da Joanes, jarraitzen du berak Erresumari eta Fedeari zerbitzatzeko amets handi horrekin, joango da Parisa, han Frantziako erregeren arrebarekin ezkontzeko plan egin diotelako, Margaritarekin. Hortik aurrera, 101 trikimailu, bakoitzak bere boterea, bakoitzak bere religioa, bakoitzak bere indarra, bakoitzak bere ideia, bakoitzak bere interesak defendatzeko. Trikimailuak eta borrokak, segada handi bat ere bai, Nafarroakoek bezala pentsatzen dutenak eta hura defendatzeko prest daudenei lepoa mozteko. Eta Enrique errege borroka batean desagertzen denean, Joanesek arekin duen antza baliagarri izango du izenburuan dioen horixe esateko. Horraino, 101 abentura, susmo, azpijoko, hilketa, lepo mozte, amorante, festa, meza, burua uste, kezka, leialtasun, desleialtasun, joan eta etorriren ondoren, 1576 urtera arte helduko gara. Eta Joanesek, orduan Parisko goraberetatik urruti, espero gabe, Nafarroako erregina Margarita Frantziakoaren gutuna jasoko du. Barregit alduzu. Kitxo, 351 orrialde, Elkarren. Zen hau gilapurtu zu. Hainbeste gora bera, 5 urtetan ingero. Zera, orduko historia liburuak irakurtzen baldin badituzu, ikaragarria da. Batzuetan tentazioa izan dut bat ere fikziorik ezartzeko. Benetako gertakari historikoekin askizelakoz, sekulako noveloia idazteko. Are gehiago, nik uste dut batzuetan novela hontan, eta zuk hain gorabera atxu eta aurkeztu duzun hori, novela hontan egin behar izan ditudan
batzutan egin behar izan dut, sinpletu, gauzak sinpletu. Benetan historikoki zera aixereko lapilotxuagoak izan zirelako. Hori guztia dokumentatua dagoen gero? Fikzio atalak enduta, gora aipatzen diren gertakari nagusiak, alakoxeak ez dakit, alakotxuak bai izan ziren, bai. Eta lan hori nola egiten da, zuk data batzuk dauzkazu, tokiak ere bai, jendearen izen eta titulu nobleak ere bai, gertakizun batzuk, horiek denak zaindu beharrekoak dira. Zaindu beharrekoak dira. Eta, hori dena egin da, mordo bat sartuta dokumentazio lanetan. Dokumentazio lanetan alde batetik liburuak bibliografia irakurriz, eta gero, internetez ere baliatuz. Gertatzen dena da, interneten dena ez dagoela. Eta liburuetan, ez da beti aixi izaten, zuri aldiro interesatzen zaizkizun gauzak arratatzea. Eta ordan batzutan, hor ere guztien diozu Tokio etorriari edo fantasiari edo irudimenari, baina batzuetan ere zera irriste egiteko arriskua hartuz. Badira gauza batzuk, behar bada tontokeriak, tontokeriak bilatzen, behar bada egunak kendu dizkiotenak, eta gero bertze gauza batzuk, badirudi importanteagoak izan daitezkenak, berehala harrapatzen direnak. Orduan alde horretatik lan handia da, eta batzutan pixka bat lan frustrante samarra izan daitekena, gertatu izan zaidalakoz, igual astebete egitea datu zehatz baten bila ibiltzea, eta gero azken batez, astebete pasata, ez dut aurkitu, igual esaldia aldatuko dut. Eta minutu bateko, 10 segunduko erabakiak nolabait ere konpontzea astebetean bila eta bila aurkitu ez duzunez. Eta hostelana, erraz egiten da, alegia zure fikziozko protagonistak benetako datu festa horretan elkartzearena, hostelana, nola egiten duzu lan, eskema handi batekin? Eskema handi batekin alde batetik lagungarria da, zera datu historikoek, egiazko datu historikoek nolabait ere zedarritzen dutelako historioa. Zera, gauza batzuk gerta daitezke horren barrenean, zera, egia historiko horren barrenean, bertze gauza batzuk ezin daitezke gerta. Orduan horrek, nolabait ere muga batzuk ematen ditu, baina batzuetan ona izaten da, zedarri horiek izaten. Nolabait ere historiatik sobera ez urruntzeko. Orduan, jostelan bat izaten da, eta baina hor importantea da, bentsat, nire ustez, fikzioa sartzea, eta hor zek fikzionatu daiteke. Historia liburuek eta interneten aurkitzen dituzun datuek ez dute benetan esplikatzen jendea nolakoa zen, hau da, gertakariak badakizu honek, honako honek harako ura hil zuela edo hilarazi zuela. Baina benetan buruan zer zuen, benetan ze bilatzen zuen, benetan damutu zitzaion, benetan amorru hori norainokoa den, edo gorroto hori, edo zer hori, orduan hor zu sartzen zara, hor idazlea sartzen da. Zure interpretazioekin. Interpretazioa, gainera, kontuan hartu gabe, hemen liburuan agertzen diren pertsonaia historiko batez ere nagusien gainean,